umea beti maitagarriak izaten dira. Da gero, txikien irakasle izatea horren abantaila du, ez da? Ze gehiago mulgitzen gara emozio munduan, ez da? Kultura munduan baino. Kulturara joaten gara pitike, baina hori da, osea, konpensazioa handia dituanak esaten dugunean hori zen esan nahi dugu. Osea, egunerokoa da, lehenengo zer sentitzen dugun. Da, ondo sentitzen bagara, ikasteko prest gauz, edo gongo gara, ezta? Eta gure lan hori ze da, apurtxu betumeak gu laguntzen euren dekiezan norbereko ahalmenak eta kapazidade guztiek ataratzen laguntzen, eta gero giro lasai eta maitagarri batean bizitea. Bueno, oso pozik nago eta benetan harro, gure Lurdesegaitik zer esatea eskatu duzuelako, eta nik, segiduan esan du baietze, Lurdes izan da, nik uste dut herrien referente bat. Referente bat beti jakin izan duelako bere lana, bere profesioa, bere bokazioa esango nuke, eskolan irakasle moduan, eta gero herrien euskararen aldeko bere konpromisua biek uztartuta, ez da? Bere lanerako grina eta euskararekiko konpromisua batu ditu, eta ni bere alboan egotea denbora askotan, urteatan, batez be sorrezketan inguruan, benetan, aberazgarria, ez dakite zelan esan, benetan importante izan da niretzako bai. Esteko eta iztuteko, batez be sorrezketan, Esamako Euskara Alkartearen hasikerak urteetan, zenbat ordu eta zenbat lan egin dugun batera, ez bakarrik Lurdesek eta biok, beste batzuk egon ziren hor, Jesus Mari, Javi Agirre, Urruti, Naroa, Aitor eta beste batzuk, eta horre itxi duguz orduek eta ilusioak euskararen alde. Eta Lurdes beti egon da hor, eurretik lan egiteko, beti irrifarre bategaz, eta benetan, ez deko eta iztuteko. Sasoiak aldatu dira, nik espero dut, hemendik aurrera euskararen inguruan eta euskal kulturaren inguruan barriro alkar ikusiko dugula, baina benetan hemendik bihotz-bihotzez Lurdes besarkada handia eta benetan nire guraririk onenak eta positiboenak zeutzako, zeure etxekoentzako, datortzun zure bizitzako aro barri honetan. Benetan eskerrak ematekoa da eta besarkada handia zeutzako Lurdes. Kaixo, zer, aurpegi ezagun ez da, behar baino gehiago, oraindik betxetik matrak emoten, baina gaurkoan Lesamako ikasleen ordezkari modura edo, eskerrak emoteko hain handerinoa parte izateagatik, azken ia 40 urte hauetan, eta esateko Euskal Eskola Publikoak merezi badu, zu bezalako pertsonengatik dela. Eta hori, zure semeak oso harroa gaudela zutaz. Ez, musu handi bat eta disfrutatu orain, tokatzen da. Agur! Hemen gaude, zure lagunak izan dugunok, gaur.
Bai, eta elkartu gara gaur, enteratu garelako jubilatzen zarela. Egia esateko, badirudi alde ilunera pasatzen zarela. Baina ilun ez da izango, eta inorez da bueltatu lan egitera berriro. Baina importantena da, esan nahi dizuguna benetan, da... Zorionak! 1, 2 eta 3! Aupa Lourdes, aurrezkuntzako gradu ikisten egon nintzenean, unibertsitatean zugazin induzen praktikak pare bat urtetan zehar, eta altxorra oparitu joztezun. Eta liburu honek erakusten duen moduen, erakutsi joztezun, ilargi edastatuteko hainbet eta hainbet geuse hartu behar dugu zela kontuten, ez? Eta batez bedala alkarren artean laguntza eskaini bardotxegula alkarriri, ez? Izen zan momentu berezi bet, argiak amate gendu zen, eta irakurri gendun liburutxu hau linternagaz, eta orduen joan ginen ikusten danon artean, talde lanean landuz, elkartasunez, eta herrien laguntzaz, eta hori batez be, danon parte hartzea bultzatuz, lortu aldo guzela geuse politek. Eta liburu honek erakusten debe moduen, alkarreri lagundute zuk niri praktikaldien inostezun moduen, lortu aldo gula, ilargi zatitzu hori hartutea, eta zuk be irakatsi joztezun, andereñoan artean laguntza eskainiz gero, lortu alko dugula, ilargi zatitzu hori danon artean hartutea, eta, nioin unibertsitatean lanean banabilbe, esperientzi politi izen zala, eta nonoz, andereño izen gure badot barriro be, beti ukiko dotela zure esperientzi hori betriko. Aupa Lourdes, zuri belduiatzuia zure eguna, hamarkada luzez herriaren eta eskolaren alde lan egin ostean. Eta egia da, aurrezkuntzako irakasletaz ez garela horren beste goratzen, adin txikia genukan orduan eta oroitzapen gutxi, baina horrek ez dozokentzen merezimendurik egin dozuen lan on guztieri, ez da? Ganera etapa oso garrantzitsua da aurrezkuntza, oso importantea da andereño eta maizu honak eukitea sasoi horretan ondo garatzeko eta gero lehen hezkuntza ondo abiatzeko, ez da? Ganera, zeure kasuan, eskolatik kanpo be hartu emona eukin izan dugu, batez be goratzen dut Mikel Zaraten omenaldian, ez da? Urte gogorra izan zen, baina ederra baita be, eta hor zelango lan ona eta izugarria egin zen duen, eta plazer bat izan zen elkarrekin aritzea eta elkarrekin gauzak aurrera ataratzea, ez da? Eta azken baten opa dizut zoriontasuna, osasuna etapa barri honetan, aurretik jubilatu direnak demostratu dute ondo baino beto dabizela, ez da bela gauza handik falta motatzen eta bide polita eukiela oraindik aurretik, eta ze hori be bardina opa dutzut, besarka da bero bat eta mozu handi bat Lourdes. Lourdes, eskerrik asko denagatik eta txintxin bat egingo dugu zure alde. Oso zoriontzua izan zaitezen epe berri honetan. Bale? Venga, disfrutatu asko. Txintxin. Ondo ibili. Lourdes, zu zara nire andereño preferitua mua. Ondo pasa, jubilazio. Kaizizeko, hemen gauzea, zure erretiroa ospatzen. Ez urte asko mandituzu eskolan beste guzti denpora dedikatu, orain zure buruari dedikatu halko diozu, egin nahi duzun gauza guztiak egiteko. Besteri barik, ondo pasa, asko disfrutau, eta eskolan faltan botako txugu. Musu handi bat, eta eskerrik asko.
gauza bat, hasi gaitezen zehozegaitik. Etorri nazen lehenengo momentuan, taka, bapateko begirada bat egiterakoan, ostras, eskola aldatu daila bat, itxuraz behintzatez, itxura fizikoaz. Eta behar bada ari dator, ez da, Lourdes, gure kidea jubilatuko dalakoan, ez dut esango nik epe bat amaitzen dela, baina hainbat urtetan, hemen eskolan egondakoen, ez dakit, talde batera bai. Nik Lourdesen laguna naz, eta kidea moduan zer esango nuke. Hainbat urtetan, 30 urte edo gehiago beragaz ekin da ekin, pertsona oskona inplikatua egunerokotasunean, eta kide beti solidarioa. Nik ez dakit, zeo zer gehiago esan, baina mila gauza esan ginkez. Baina gustura botea pertsona batega zuen 10 urtetan, horren zeo zer esan nahi da. Berria esarienok, urrengo urtetan horrelako esperientzia izango duzuenak, nik uste dut profesionalen amaian gauza hori gelditzen baldin bada, hori da altxorra. Eta Lourdesen gandik, niretzat hori da daukadan beraren gandiko altxorra. Lourdes, vas a disfrutar de la hostia. ¡Aupa Lourdes! Benetazko itxasontzi bat merezi duzu, baina ezin izan dugu zuri erosi, orduan marrazkia egiten gamoz. Posten gara ona zaren gurekin eta nire amarekin eta nirekin. Gogoratzen zara Julen apurtu zionan bi agino frasek eta bera apurtu zuenean bat. Lasai Lourdes, ja jauzi zaizkit eta ja ipiniko dio. Momentu onak pasa eta momentu txarrak pasaz gain, beti zu hor egongo zara. Txikitatik zaindu gintuzun, eta orain zu nahi duzuna egiteko ordua da. Agur, Lourdes! Bueno, ama, ailega datxu azkenean eskolari agur esateko eguna. Lesamako eskolaz berbetan gauzenean beti lagun artean edo eskola ezagutzen ez duen norbaitei sartzen saiatzen garenean, beti betetzen jaku haua hitz bardinakaz, maitasuna, familia, babesa, zoriontasuna, eta nik uste dut horrek asko edo dana esaten dauela bertan urte guzti honetan egin dozun lanaz. Oso eskola berezia sortu dozue, handi pasateko guztiok eskola baino gehiago familia sentitzen duguna, bigarren familia bat modukoa, oso gurea sentitzen duguna eta goazen lekura goazela beti presente dekoguna. Irakaskuntzarekiko beti demostratu izan duzun pasioa, bokazioa eta maitasuna itzela izen da, eta horregatik nik uste dut ez duzula inoz andereño izateari itziko, beti irango duzula Lesamako eskola barruan, eta Lesamako eskolak beti erango zaituela barruan zu. Etxean lehenengo egunetik oparitu izan dozkuzun zure postasuna eta zoriontasuna eskolara eroan dozu, eta zure gelatik pasadan ikasle bakotzari transmitidu dotzazu, eta nik uste dut hori hitzez eskertu ezin dan zer dela. Eta horregatik nik behintzat egunez egun jarraituko dut guretzako ze garrantzitsua zaren adierazten saiatzen. Oin bizitzea tokatzen jatzu, inoz baino gehiago oso merezite deko zuta. Mozu erraldoi bat. Txiki, txiki, txikia, ikusten naiz kalean, handitzen, hasi naiz handitzen, txikia izanik, asko maite zaitut nik.
ikusteko handitzen, hasi naiz handitzen, txikia izanik asko maite zaitut nik. Ahoa daztatzeko, sudurra usaintzeko, handitzen, hasi naiz handitzen, txikia